Ematen du ohituta egon behar garela, gure herriko hainbat zonaldetan ikusten dugun panoramaz, baina leku batzuetan onartezina da pairatzen dugun egoera. Hemen gaude Biztanlegre ikastetxe parean eta hor ditugu Biztanlegre honetara heltzeko ditugun eskailera horiek guztiak. Hemen aurkitzen dugun zikinkeria eta utzikeria benetan jasan ezina izaten da. Ikusten duzuen bezala, edonon aurkitu dezakegu, zaborra, eta edonon ere aurkitu ditzakegu hainbat zulo, estropozu egiteko arriskua dituzten zulo horiek, eta pentsatu behar dugu hemen egunero etorri behar direla umeak zein familiak eskolara joan ahal izateko. Beraz, askotan esan diegu, zonalde honetan ere, nolabait konpondu lanak eta garbitu lanak eta txukundu egin behar dutela zonaldea guztia. Era berean ere, ikusi dezakezuenez bezala, begira nola dagoen fatxada altxatuta erabat ezetasuna dela eta esan dudan bezala lehen, hau da egunero familiek, zein umeek ikusten behar duten panorama onartezina.